Zuztarretatik oinez, galdakao, mozoioa eta kukua, bekea, lekue, Usansolo, Labeaga. Galdakaoko zuztarra karean hobeto ezagutzeko, bazterrik bazter ibiltea dugu onena. Baserri giroa galdu estan lekuetatik, udabarrian kukuak kantetan dauan larreetatik eta mozoioak erantzuten dautzan uluozetatik. Ibilbide biribila egingo dugu ganera. Bekean hasi eta bekean amaitu. Baso Zabal, Arteta, Isasi, Lekue, Usansolo eta Labeaga igaro ostean. Herririk txarrena, adiskiderik ez dagoena da. Baina bekea, auzoa dizkidetzua eta baketzua dugu. Hemen ondino lehenaren oihartzuna entzuten da, orainetik gerora bidean. Erdigunean dagoz, ermitea, eskolea eta frontoia. Bertan egoan tabernea be. Inguruan, baserri etxeak, danak soloz eta landalarrez inguratuta. Lehen etxeok izenetik ezagutzen ziran. Amone, Etxebarri, Erdiko etxe, Goiko etxe, Kukuzarre, Bekelarre, Asentzio, Puente la Torre, baina sarri beste izenen bat be hartzen eben. Nire etxeari egiten dotzien errementeroena. Nire aitite zan, hemen errementero deukioen, hori erremientak trenbidea eta egiteko, erremintak zorroztuten eta horrela, diru apurbete egin eban eta gero Etxebarri egin zuen. Eta ara eskondu zen gero nire ama, da nian jaioan naz. Hemen Amone, baina etxeari gehitutotzien errementeroena. Ermitea, kanpo eta barru doktore konponduta, arboladui barruan dago, gerizpe derrean eta landazera itxukunaren erdian. Leku ezin hobea, Asentzioren urrengo domekan ospakizuna egiteko. Asentzio jaiak ospeta entzutean dikoak izan dira. Hori beteta zen Bilboko jenteagaz dana, eskari gazetorten ziren egun guztireko. Dagu, errongoko gunean eskolatik, ber zeuzero albuda berderu ebile. Eta fama handi eukiguen bekeako jaiak, Zer egoten zen? Erromerie, eta horrik karameleruek edo horrik, ez da gizu biten duzenak txistuek eta karameloak eta holako gauzak. Eta besterik ez ebez da mesia, baina jenteak derromerie be bai, bandea beti. Gu bandea joteguen hor, bedarra dauen lekuen, bezkari iten dauzuen lekuen, da gu egoten ginen partiturak eukiten, borrokan bat abestiagaz. Partituria eukiteko ikusteko musikukaz, da guri hori izan zen. Eta inotzut, zeusen emoten badautzuen edo txistu erosi edo karameloak ez egote zen, beteri karamelerakaz. Hori hila da guztie. Gaur egun be, Asentzioak bizibarrituta dagoz, lehen minak eraginda edo. Txoriak beti argira egiten dauan antzera, bekeatarrek be, egun horretan, bekearako joerea daukie, beste donon biziarren. Hortxe alkartzen dira, inguruetako mozoio, kuku, pospolin, bustanikara eta txepetx guztiak. Izan be, lagun zaharrak agurtzeko eta barriak egiteko unea da. Egun pasa ederra egiten da. Goizean, mesea eta utzik egin barik Andramari taldeko dantzariak eta Galdakaoko bandea. Ostean, lagunarteko baskaria, pertzolariak, erromeria. Ai, astegun guztiak balira jai. Ibilian, abusurako bidean, labaderoaren ondotik, Bekealarra eta Baso Zabalerantz joango gara. Auzune hau, iraganean errotuta dago. Arro joko dau baserritarrak bere arrokeriatxua txarri zain diarduen artean. Ardiak ditute unka, 12 auntz jauzika, 6 betroinazkar 6 ez nedun lapinezameka, ogiz betea dutarka sotoak arno badauka, ene bihotzak jainko jaunari eskerrak diozka. Hemendik aurrera, oinezkoen pistatik jarraituko dugu
Ordeina eta Artetarantza. Solo eta Hortuak izango ditugu bidelagun, lehenagoko baserrien ondoan etxe barriak dirala. Hementxe dago San Anton baserizea. Santantoi txikerra esaten jakon ermita hau barria da. Izan be, beste bat egoan gorago. Baina Explosivos Rio Tinto enpreseak, basolur guztionei bereganatu orduan, ermitea eta baserri batzupe bere jaubetza barruan hartu ebazan. Horrein ordeaz, orain ezagutzen dugun hau eraiki eben 1967an. Jaieguna berez urtarrilaren 18an da, baina aspaldian uztailaren 2. asteburura ekarrita dago ospakizuna. Mendibidetik joko dugu barriro, Izazira joateko. Berbaz, Izizi esaten jako. Izena, Izazigoikoa torretxeak emoten deutzo. Gaur, Ormazaharrak dariola daukazan torretxe hau Bizkaiko ederrenetarikoa izan zan. Hor aurrean, leku ebaso errekeagaz bat egingo dugu. Hemendik aurrera, paseo ederra dago leku ebasoko presaraino. Alpertuta egon ezkero, autoz be egin daiteke. Presea, gerra aurretsuan egin zan, 1934-35 inguruan. Gaur egun, mailak eta erretegiak dagoz bertan ganera. Baina han, fama duena, iturria da. Susurosa edo zaten dutziena. Jente asko joatezan arpeie garbitan da garu ekentzean duzela pestainek. Egi besan. Bai, dedakera nola narrutze ustelan utzine, terriblea. Leku ebaso errekea eskumatara daukagula. Lekuera helduko gara. Aurrean daukagu zeder eta itzaltzu, lekueko torrea eta lekueko errotea. Ona etorten izan dira Galdakao eta Bediako baserritarrak artoa eoten. Izan be, ogirik estanean, ona da artoa eta txarrena, labea bai, baina urunik ez. 16. mendeko torretxea ikusgarria da benetan. Bere harlanduzko ate eta leio bikotxe derrekin, alboan arzurubia tabela. Torre garaia moztuta dauka, eta haren lekuan zurezko kamara ederra. Galdakao, antxinatean, bide guztien bidegurutzea zan eta, baiba, ondo jagon beharreko lekua. Batez be, Bermeotik Gaztelerako salgaien joanetorriak zaintzeko, eta sasoi baten, Malmasingo gotorlekua saiesteko. Torretxe honi, olakoetan oidanez, Moroetxea esan izan jako. Bien bitartean doa leku ebaso errekea. Horregaitik, Moroetxea, lurrez Galdakao da, eta errotea ostera Bedia. Lekuetik aurrera, trenbidekanetik doan zubitik pasauko gara Usansolora heltzeko. Usansolo pakiz esan gure duen? Bueno, Usansolo esan gure duaz, Usan solo. Huerta de Sabandijas. Sabandija pakiz zer da, Usan da. Usan da pakiz zer da. Hori lehen hau, oin sangritu, bitxuan, una hau bitu zan hemen, odola atateko, Usanak. Hola, barean tipoko zebaztu dire, bitu zian, da, txupu egiteko dola, zilkurugin badik txupu, azite zian. Hortik Usanak. Daro zan zoloan bat, soloa, arroan bat, beti horrik agartazian. Da, usan solo. Da, guk zoten, baserrien behar ikutzen solo guztiek, bat duzut, beko solo, goiko solo, erdiko solo, hoti dato ditxen hori usan solo, hola, digitzute hola dekote. 20. mende azkenetan izandako industrializazioak itzelean hasi eta goitik bera aldatu eban Usansolo. Berez behar Usansolokoa, baina orain ez da ia lengo lorratzik agiri. Unkinan, oikinen, torrea egone izan lehenago, eta orduko baserrietatik, txapelena baino ez da geratzen. Gaur egun polito konpondu eta kulturetxe bihurtuta dagoana. San Andres ermitea egondako lekuan, Eleiza barria dago orain. Ondoan, eskola zaharrak eta frontoia. Usansolo,
nortasun sendoko izaeraren jaubeta, eta horrek buru jaubetasunaren bidean jarri ditu. Txapelenaren ondotik, Labea garantza jota, Ibai Zabalen ganetik pasauko gara, ospitalerako bidean. Baina zorionez, eskoaz ospitalera saminak jota, atzeginak zirikatuta baino. Alanbe, horixe da gizakiaren ibilbide guztiak askentzera doazen bizilekua. Laminarrietako zorginak aturroneko izango aljakuz. Naita gure ibilbidean sartu ez, hortxe aurrean dago Urgoiti, lehen oilarraren irudia egoanez Gaio be esaten jakona. Urgoitin jauregia eta errotea egozan. Zerratokia eta barberia bebai, harik eta Bilbao Behobia autopistea egin arte. Jauregia bota beharrean, arririk arri dana askatu eta gorde egin eben. Gaur egun, Horregon zanaren irudiko jauregia berreginda dago Mungiako Laukari zauzoan, Urgoiti hotela. Guk, bidegorritik, Puente la Torrera joko dugu. Hau da, Ibai Zabal igarroteko zubira. Barrizteuta dagoanetik, oinezkoentzat bakarrik da, baina aldi baten, bekeatik urteteko zubi bakarra zan. Badakizue, zer egiten zan bertan? Puente la Torreko zugien, jurtze bat egon zan, zerean urtenekeran, Labeeran urtetan duen lekuen, han egon zan, zugien ganean jurutze bat egon zan. Da, akurtzea desapresuin da, urioloak artazeak edo osen bazain desapresuin da. Da, akurtzea izan, lehen hau bekeak, ez egun eukin zugie abusuti zugirik izan egon. Da, orduen, gorpu egilten zizenak, urten zer izan Torre Zabaleti, da Labeatik ikerten zizan, Elizaldera zerera. Da, ankurtzean aurrean, geliten zan, de responso bat errezetan zan. Orduan, ibaia estuagoa zan, eta ubidearen eta soloen artean errekamunak egozan. Ara joaten ziran alderdi honetako etxeko andrak erropea garbitzen, eta umeek presea dagoan lekuan ikasten eben uger. Denporea emoteko, peskan behi ibilten ziran. Loinak, barboak eta ingirak hartzen ebezan, esparbelagaz, kangrejoak bebai. Puente la Torren baserri eder bi dago zorain, aurrez aurre, lehengo trenbidearen alde banatan. Euretako bati eutzala egoan lehen palazioa, bikotxen antzean. Ondino be, han agiri dira ormatzarrak eta ateburuan eukan harri berezia. Amesetako paraje ederra dugu hau, errekabazterrean, baina zoritxarrak be erpekadan latza emoneban 1983ko urioletan. Urak, bere bidetik urten da, Puente la Torre inguruan egozan 6 etxe bizitza eroan ebazan aurretik. Labeaga eta Bekea lotzen ditu zubiak, eta ezakereak dinoanez, Labea eta Bekea beti bakea. Amone baserria egoan paretik egingo dugu aurrera. Gaur egun ez dago, abiadura handiko trena egiteko bota eben da. Izan be, azpi egitura horrek, errekeak berak baino ziztada larriagoa emon dau inguruko lurretan. Ibilbidea, hasi dugun auzo berean amaituko dugu, Bekean. Ibiltari asko izango ditugu lagun hemendik, edozein egun eta ordutan. Gu ostera, gure zuztarretan zehar joan etorria egindagatoz, txori txarrak saiestuz txori onaren eskuti.